Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, Señor, aitortzen mugitasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti falsua eta gure pekatuak bakaturik eramatekantzat betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakean gurean haren koko gizakiei. Hain ondita ere zaitugulako, gorazu, bereikatua zu, gorespen zuri, auspez agur eskarrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztiaruna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren indots, aita esene. Zuk entzen dezu munduko bekatua, erroki jauna. Zuk entzen dezu munduko bekatua, entzun gure bila. Aitaren eskuinatean janik izan dezu, erroki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amin. Egin dezagun odorioz. Jainko jauna, jantzi gaitzazu zure semearen bihotzeko gudarez, eta zure haren sentitu ez, haren inguruko eginik, betiko sabanearen partaio izaten zen, zure semearen Jesu Kristo jaunaren bitartez, zure egin Espiritu Santuarekin batean, jainko eta egizikaretan, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsi liburutik. Ona zer dioen amin deritzanak, testigu-leiak eta egiazkoak, jainkoak egindakoen sorburutenak. Ara, atean nago deikan, norbaitek nire hautsa aditu eta atea irekitzen badit, harenean sartuko naiz eta elkarrekin afalduko dugu. Garaia nirekin eserieraziko dut nire tronuan. Ni ere garaia atera eta nire ikarekin beroren tronuan eserietzen bezala. Belabilituenak entzun beza espirituak elizen kartleen esaten direna, jaunak esana. Jauna dutartzai, ez naiz ezeren, beharrean, larre guritan, jauna zuekin. Jesusen evangelioa Santuaren liburutik. Pasko jairako prestaketa eguna zen, eta juduek ez zuten nahi larun batean gorpua gurutzeak egitzerik. Larun batura oso jaien handia baitzen. Horregatik, gurutzeintzatuei berna ezurrak hautsi eta handik kentzeko eskatu zioten. Joan ziren bada, gudariak eta berna ezurrak hautsi zizkieten Jesusekin gurutzeintzatutako biei, baina Jesusengana iritsi zirenean, ordurako hilik zegoela ikusirik, ez zioten berna ezurrik hautsi, baizik eta gudari batek lantzaz saietxaz zutatu zion, eta bat-batean odola eta ura atera ziren. Ikusi zuenak berak aitortzen du, eta egiazkoa da haren aitorpena. Hark badaki egia dioela, zuek ere sinets ezazuen. Liburu santua dioena betezedin gertatu zenar, ez diote ezurrik hautsiko. Eta beste pasarte batean dio, zuratu zutenari begiratuko diote. Jaunak esana. Eskerrak. Jesusen bihotzaren festa, ospatzen ari gara, zuen esatu bat dugu, Washingtonean bilatzen ari bat zuen mezu bat, pertsona bati esateko, adixibila dela, maite bezu dela, edo zen emotikonoa jarriko zen duene. Bihotza esan da. Eta edo gustatu zenzuelako argazki bat, igual kolisioko argazki bat, eta tak, bihotzari ematen zen edo estado bat, bihotzak hoxe adierazten duelako. Eta Jesusek, esateko modu, emotikonoari bialtzen digu ero. Bere bihotza erakusten digu maite gaituelako. Eta nahi duelako guketeritzeak maite gaituela. Horregatik, egistetokitan, Jesusek bihotzaren irudi, esate baterago, Donostia joaten zeraten aldiro,
McDonald'setik ez da oso dut, eta goian ikusten da, Jesusen bihotzaren irudia lehitzen ere, Elizek goian, etxeoke, erdin Jesusen bihotzaren irudi bat, herria bereinkatzen bezala. Eta leku askotan, halako irudiak egoten dira, adierazteko Jainkoak maite gaituela. Jainkoak erabat hori esaten dugu, maite zaituzten. Eta eskatzen dugu guk ere bera maita dezagula, eta gure artean ere elkar maitatzen saia gaitezena. Eta hori da gure erlijioaren parterik importanteena. Oain egun hauetan, Erroman gure. Eta goizean ikusi dugu, gure erlijioan dagoen tenplurik importanteena. San Pedro, bertan dagoako lurperatua, lehenengoa itasantua. Oaingoa, ze itasatu den guain? Leon Amalgoarena. Baina, 267garrena, azten den, histori guztien ondu direnetatik. Eta lehenengoa izan zen San Pedro. Etorri zen, bakizu da Jesusen ikaslea zera, Palestinatik monea etorri zen, eta hemen hil egin zuten. Egun gutxi barru, etzi edo ospatuko du Beteluko festak, Beteluko biharko festa, da hain zuzen ere San Pedro ospatzen dago. Eta buruz bera buruz zintzatu zuten, beste leku batenez, akaso gero jango bera ikustera toki hori, eta gero lurperatu dago gaur egon duenan hasi dira. San Pedro ere hori bere bizia eman zuen, eta horregatik Erroma da horren garrantzia handikoa gure erlijioa. Besterik gabe, bezakin segituko dugu, eta hoxe. Jainko aita errokitsua, guretzat duzun maitasun lorbigabean, zure seme bakarra eman duzu, ezin esan ahalko dotasunez. Egizu horrenarekin guztiok bat eginik eskain ezen zugura opari egokia, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bietzat, eskerrak jakoiko gure jaunari. Eta zuzen egokia bai eta zuzen, bidezko eta salbarak dona, eta beti guk zuri eskerrak jauna, eta guztiz, santu, hangoikoa guztio betiriko hori, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, maitasunari berriak eraginik gurutzera jasozutenean, bere burua gurean desegin baizuen, eta bere saietxinegitik ogola eta ura isuri zituen, handik sortzi bezen erizaren sakramendua. Eta gizon emakume guztiek salbatzailearen bihotz irekia bildurik, pozik erantzizaren salbamenaren iturrik. Horregatik, santu egin guztiekin batean, goresten zaitugu, beti eta beti abesten duzugula. Santu, santu, santua, dira guztien Jainko jauna, ospa, bere
zabaldurik dagoez izan. Eramazu maitasun osora, Leon gure aita santu eta gotzaiarekin, eta egiz gizon guztiekin batean. Era berean izango jauna bizki biltxorren amarian gure sekideak eta egindako guztiak ere abitzazu zure horrekiaren nahitan. Erruki zakizkideko den guztiok betiko biztia iritsi dezagun. Jainkoaren amamaniako batzuekin, haren sena Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ditzagun Jesu Kristo zure seniaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jagoiko aguztik hori Espiritu Santuarekin batean, oso eta izan guztiak izaldi eta izaldi guztietan. Eta orain, gure toitzik importantea esango du, aita gurea. Eta nok elkarrekin, eta nahi hemen, badu badu zentzur egizien, erroman esan. Gure aita zeruetan zerana, santu izan beriz izena, ekorrotez izan egin beriz zuen aita zeruan bezala nurean ere. Emain guztu gaur egun osako horiera, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunen barkatzen dute gure zero. Eta ez guten taldean eman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, noen guztu bakera gure notan. Zure errokiak eskertukatik garri bizirik ezen eta estuatetan sendo, betiko zorionak itxarrenean, Jesu Kristo gure salvazaria noiz etorriko den zaila dela. Zure arizu, erregitza, zure uspeten darra horregitan. Jesu Kristo gure jauna zure senadara apostoloi bakera usten dizuet, nire bakera ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekaturik. Eta zure gogoaren bezala eman zure izan bakea eman batasuna. Errege biztik bezala gizaldi eta gizaldietan jaunaren bakea beti zuekin. Emain zure bakea. Egin dezagun otzoiz. Zure maitasunez sakramentuan parte harturik jauna zure
lur honetan Kristoren irudiko eginik zeruetan arendako izatea iritsu ezaguna, errege bizi bakiak izaldi eta gizaldietan jauna